Inauteriak, nor da nor. Markitos. Zalduondoko inauterietako pertsonaia nagusia dugu Markitos. Euskal Herriko hainbat herritan inauteri garaian urterik urte epaitu eta erretzen diren panpinen artean ezagunetarikoa. Adierazgarria da Zalduondoko inauteriaren bilakaera. Franko hil eta ondoko urtean, 1976an, bertako etnografo eta herritarren ekimenez bereskuratutako inauteria dugu. Herri kulturarekiko konpromisoaren adibide bikaina. Diktadura amaitu berritan ekin zioten adineko jendeari bildutako lekukotzat aintzat hartuz inauteria berpizteari, eta ordutik erreferente garrantzitsua izan da Arabako lautadan ez ezik Euskal Herri osoan ere. Urtero sortzen dute herriko gaztek giza itxurako panpina. Zurezko egitura sinple batean osatzen dute, lastoz betetako gizonezko praka eta txaketa batez jantzia. Ile orde eta zapel bat buruan. Lepoan 13 arraultza oskolez osatutako lepokoa darama, zuri gorri berdez margotuta. Urte osoan herrian, eta herriaz gaindi, gertatutako gauza txar guztiak gorpuzten ditu Markitosek. Gaizkiaren erantzule, kopla burukoaren adibide esanguratsua da. Arabako lautadako beste hainbat herritan izen desberdina duten antzeko pertsonaia osatzen dute. Toribio, araian zein lastozko gizona egino eta hilarduian esaterako. Igande inautea bere inguruan ardazten da. Astoan paseatzen dute herrian goizean, eta ondotik makil luze batean hiltzatu, beinola gaizkiak zigorten zituzten moduan. Harik eta plazan zintzil ikusten duten arte, arratsaldera bitarte. Bazkal ondoren, gurdian eramaten dute eta herritarren aurrean epaitu eta su ematen diote. Zalduondokoa da Hego Euskal Herrian gordetzen den inaute epaiketa testuen artean zaharrena, 1897koa. Markitosen gixakoak dira lantzeko Mielotxin eta Lapordiko hainbat herritan 1970ko hamarkadan bereskuratutako zanpantzar figurak. Tokian toki, guztiak atxilotu, epaitu eta gehientsuenetan erre egiten dituzten panpinak. Bide lapur historikoak zein inauteri zikloari lotutako pertsonaia ase ezin eta jatun galantak irudikatzen dituzte. Leporatzen dizkieten gaitz guztien aurrean mutu daudenak. Testua, Aitzpea Leizaola. Ilustrazioak Amaia Kajer. Mediabazk eta Naiz Irratia. Euroeskualdeak lagundutako proiektua.